Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan izenburuan ikusi dezakezuen bezala, bale, iritzien inguruan hitz egingo dugu, bale? Interneten zerbitzuak edo produktuak erosten ditugunean, bale? Normalean hauei inguruan iritziak usteko aukera ematen digute, bale? Eta iritzi hauen inguruan hitz egingo dugu gaur. Badkizu beti bezala, komentarioan atala daukazuela zuen galderak planteatu ahal izateko, eta noizan begiratzen dago naiz zalantza horiek argitzen saiatzeko, bale? Beraz, aurrera egingo dugu. Bueno, aipamen eraginkorrak idaztea eta bestena kontsultatzea, gure esperientzia partekatzeko eta bestei edo gure buruari erabaki informatuak hartzen laguntzeko modu bikaina da. Bale? Bueno, jende askok iritziei ez diete kasu asko egiten, bale? Baina produktuak erosteko oraian, gauza asko begiratza gomendatzen da. Adibidez, produktua erosten dugun denda hori fidatzekoa den edo ez, zeo zer gertatu ezkero, eskaintzen duten zerbitzua ona edo txarra den, bale? Baina bestaletik, begiratu beharra dago produktua, bale? Zemuzkoa den. Eta hor sartzen dira iritziak, bale? Iritziak azkenean oso subjektiboak izan daitezke, ze norbaitentzat ona dena, beste norbaitentzat ez daka ona izan beharrik, bale? Justu kontrako izan daiteke, edo erdizko zeo zer, bale? Beraz, norbaitek esaten balen du produktu oso ona dela, beste norbaitek oso txarra dela esango du, eta beste norbaitek, ez ona ez txarra, ordaintzeko den prezioaren gatik, ondo dagoela, bale? Beraz, idazten ditugun iritziekin eta irakurtzen ditugun iritziekin kontuz ibili behar da, bale? Ze oso subjektiboak izan daitezke. Beraz, aipamen eraginkorrak idazteko aholkuak, bale? Hau da, orain ikusiko ditugun aholku hauek, guk idatzi behar ditugun iritzien inguruko aholkuak izango dira. Beraz, nola idatzi aipamen eraginkorrak, izan zaitez espezifikoa, bale? Detaileak eman. Gustatu zitzaidan edo ez zitzaidan gustatu, esan beharrean, ze hori azkenean oso subjektiboa da, bale? Azaldu zergaitia. Ze alderdi zehatz gustatu zaizkizun edo zergatik ez. Erabilitako materialak kalitatekozkoak dira. Material hauek erabili da, produktu hau fabrikatzeko eta ez beste hauek, bale? Hau da, detaileak eman, bale? Zergati hori ematen baldin badugu, hobeto. Norbaitek hori irakurtzeko garaian, datu espezifikoak, objektiboak irakurtzen baldin baditu, hobeto, bale? Guk erabiltzaile bezala iritzi horiek irakurtzen ditugunean, zer da irakurri nahi duguna? Oso polita da? Gustatu egin zait? Guzti hori oso subjektiboa da. Vale? Internet bidez telefono baten iritziak edo telebista baten iritziak begiratzen baldin baditut, zer topatu nahiko nuke? Telebista honek, funtzio hauek eta hauek dauzka, sistema bizkor kargatzen du pantaila batetik bestera, adibidez, vale? Ez dakit. Pantailaren irudiaren kalitatea ona da, pantaila honek ezaugarri tekniko hauek dauzka, baina, detaile teknikoien normalen webgunean bertan jarrita egongo dira, bale? Eta kasu hau, produktu baten kasua da, baina zerbitzu baten kasu ere jarri ezakegu. Zerbitzu bat azken ere produktu bat da, baina beste modu batekoa esan ezagun. Ez da zeo zer fisiko, baizik eta, esperientzia bat dela esan dezakegu, adibidez, bidai bat, bale? Bidai bat ez hitz egiten baldin bagaude, zer esan dezakegu, kruzero honetan eskaintzen diren restauranteak, tabernak eta bar, ez dira oso onak, edo eskaintzen duten zerbitzua orduantatiko orduantara saturatu dagoten da, lehen bezala, detaileak ematen baldin baditugu, hobeto, eta ez iritzi subjektiboak, bale? Zintzoa izan zaitez.
ez puztu eta ez minimizatu zure esperientzia. Zerbait ona bazen, esan, zerbait txarra izan bazen, hori ere bai, bale? Ba, bueno, zentzuzko gauza da. Bai onerako edo bai txarrerako, zeo zer ona denean, esan, eta zeo zer txarra denean ere, esan, bale? Berdin du zerbitzu bat edo produktu bat den, berdin dio, bale? Ez dezagu esan, dana oso txarra dela, bakarrik zati bat txarra izan baldin bada. Bale? Ze azkenean, ba bueno, lehen komentatzen genuen bezala, gauz batzuk subjektiboak dira eta beste batzuk objektiboak. Orduan, iritzi subjektiboak ematea ere ez dago gaizki, bale? Baina norbaitek hori irakurtzen denean, ba, zalantzak gehiago izan ditzazke, ze azkenean zer subjektiboa denean, ba, klaro, norbaitentzat zeo zer ona denean, beste norbaitentzat ez dauka ona izan beharrik egoera berdinean, bale? Orduan, dena oso txarra dela esaten baldin badugu, ba, hori ere egia ez baldin bada, ba, bueno, ez dugu ez zerbitzua, ez produktu hori ere behar bezala baloratzen, bale? Eta irakurtzen duen pertsonari ere ez diogu favore bat egiten idazten duguna ba, errealitatea ez baldin bada. Bale, orain aipatzen nuen bezala, bale, izan zaitez objektiboa, saia zaitez zure iritzi pertsonalak gertakarietatik bereizten. Zen dira produktuaren edo zerbitzuaren ezaugarri objektiboak? Ba, bueno, nola gozatu zen? Ba, bueno, azkenean hor ba, produktua erabiltzen, erositako produktua erabiltzen dugunean, ba, zentzakoa, egoera hauetan erabili dut eta errendimendu hau eman dit, edo hau eta hau gertatu da, produktua erabiltzerako garaian egoera hauekin, bale? Baina hori, saiatu behar gara ahalik eta detaile edo egoera objektiboak ahalik eta gehien objektiboenak izaten, bale? Ez azkenean subjektibotasuna beti zalantzak sortu ditzazke. Bale, ze gauza gehiago izan zaitez argia eta zehatze, bale? Hizkuntza erresa, bale? Ulerterraza erabiltzen du. Saiestu hizkera eta samolde teknikoegiak, bale? Ba, bueno, azkenean segun eta zer inguruan hitz egiten gauden, ba, bueno, detaile tekniko gehiago eman ditzazkegu edo ez. Gero hemen ere, ba, pertsona bakoitza mundu bada. Eta pertsona bat telefono bat erosteko garaian detaile guztia begiratzen ditu, eta beste pertsona bat telefono erosteko garaian, ba, teknologia aldetik ezagupenik ez baldin baduka, ba ez du ezer begiratzen eta gomendatzen diotena erosten du, besterik gabe, bale? Orduan, detaile teknikoak ondo daude, ba, detaile teknikoak gustatzen zeuen pertsonentzako. Orduan, detaile teknikoak ere jarri daitezke, baina adibidez Amazonen sartzen baldin bagara produktu elektroniko bat erostea, normalean bertan ja badauzkagu detaile teknikoak, bale? Beraz, detaile tekniko horiek ez daude berriro aipatu beharrik. Hori, informazio hori nahi duenak, badauka webunean bertan, bale? Orduan, hortik kanpo topatu itzazkegun detaile tekniko batzuk bertan ez baldin badaude, ba aipatzea, bueno, ba komenigarria izanetek irakurtzen duenarentzat. Batzuk igual ez zaie interesatzen, baina beste batzuei agian bai, bale? Orduan hor, bakoitzak aukeratu dezala zer jarri, bale? Baina ba webunean bertan dauden detaile tekniko horiek berriro jartzea, ba ez nuke gomendatuko. Bale, xehetasunak barne. Deskribatu zure esperientzia produktuarekin edo zerbitzuarekin. Nola erabili zenuen, zenbat denbora izan duzu, ze emaitza lortu zenituen, bueno, hau pixkat lehen aipatu dizu dana, bale? Ahalik eta objektibo izan gure deskripzio horrekin. Produktua erosita gero, produktua nola erabili dugu, ze egoeratan erabili dugu, bale? Hori komentatu ezkero, ba, bueno, beste norbait identifikatuta nolabait ikus daiteke bere burua egoera horretan, eta produktua egoera horretan baliogarria izan daiteken berarentzat edo ez, bale? Erabili tonu egokia. Egokitu zure tonua, entzulei aurrentzako produktu baterako erreseina bat idazten baduzu, erabili hizkuntza informalagoa eta divertigarriago bat. Bale, bueno, azkenean
zentzuzko gauza bada, bale? Marketingeko munduan targeting edo erabiltzen den hitz bada, bale? Eta azkenen horrek zer esan nahi du? Zure produktua, kasu honetan zure iritzia, segun eta nori zuzenduta dago, pertsona motorrei nolabait zuzendutako produktua eskaini behar da, bale? Kasu honetan iritzia, segun eta nork irakurri behar duen, honentzako egokia den hitzak edo testua edo tonua erabili behar dugu, bale? Zentzuzko gauza bada. Adibidez, umeentzako liburu bat begiratzen baldin badugu, erabiltzen diren hitzak, erabiltzen diren esaldiak, erabiltzen den tonua, ez da helduentzako liburu batean topatzen diren gauza berdinak, bale? Kasu honetan iritziekin gauza berdina. Segun eta nori zuzendutako iritziak diren, hor ere, behar bezala aukeratuko dugu zein hitz erabiltzen ditugun iritzi hori idazteako momentuan. Kalifikazioak. Hemen ere, hemen kontu zibili behar da, ze azkenean kalifikazioak subjetiboak dira. Hemen ez dago objektibo, ezin da subjetibitasun hori kendu, bale? Ze azkenean, pertsona baten iritzia beti subjetiboa da. Iritzia ez da zer objektiboa. Iritzia da norbaitek pentsatzen duena zerrarekin, bale? Eta azken hori beti subjetiboa da. Oinarrituta datu objektiboetan, bai, baina iritzia bera subjetiboa da, bale? Beraz, kalifikazio bat azkenean subjetiboa da. Plataformak uzten baizu, kalifikazio numerikoa edo izarrekin esleitzen dio produktu edo zerbitzuari. Horrek beste erabiltzaile batzuei zure iritziaren ideia azkar bat egiten lagunduko die. Hemen, webgune edo zerbitzuaren arabera, kasu batzuetan iritzia atal ezberdinetan banatzen da. Alde batetik, erosten dugun produktua. Beste alde batetik, produktuaz aparte, zerbitzua diez. Amazonen zer erosten baldin badugu, alde batetik daukagu produktuaren balorazioa, baina beste aldetik zerbitzuaren balorazioa. Eta zerbitzuaren balorazioan adibidez baloratu dezakegu paketea edo produktu hori entregatzeko izan dugun zerbitzuri nolakoa izan den. Bale? Transportista nola portatu den. Hori bertan baloratuko genuke eta ez produktuan beran. Produktua da zer objektiboa produktu bat. Bale? Eta zerbitzua beste gauza bada. Bale? Eta kasu guztietan ez digute aukera emango zerbitzua eta produktua alde ezberdinetatik banatzen. Bale? Eta zerbitzuaren iritzia horria, iritzia beti lehen esan dugun bezala, subjetiboa izan daiteke, bale? Eta kontu zibili behar da, hasieran esaten genuen bezala, iritziak ez puzteko, bale? Hau da, zati bat oso txarra izan baldin bada, baina beste guztia oso izan baldin bada, bai alde hona eta bai alde txarra adierazteko, bale? Balorazioarekin gauza berdin behar dugu. Gauz bat oso izan baldin bada eta gauz bat oso txarra izan baldin bada, ez dugu jarriko ez 5 izar topea baldin bada eta ez 0 izar minimo baldin bada. Tarteko zer nolabait aukeratu dezakegu balorazio hori emateko, bale? Hau da, dana kontuan izan da horri ematen diogun balorazioa, bale? Baina hori, beti ere, segun eta ze zerbitzu da zen gomunetan, zer kasu batzutan, dana balorazio bakar batekin eskaintzen digute, beste kasu batzutan balorazio ezberdinak eskatzen dizkigute parametro ezberdinak baloratzen. Bale? Izan zaitez konstruktiboa, alde negatiboak aurkitzen badituzu, bale? Honen gauza hauen negatibo hauek nolabait konpontzeko, bale? Iraduki hobekuntzak, bale? Hau erabilgarritzen daiteke, bai beste erabiltzaileentzat, bai produktuaren edo zerbitzuaren hornitzailentzat. Azkenean, adibidez, Amazonen, alde batetik Amazon dago, Amazon zerbitzu bat ematen du produktua saltzen, beste aldetik dago produktua bera, bale? Hau da, alde batetik hor eduki genuke produktua fabrikatzen duen enpresa, beste aldetik salmenta ematen duen zerbitzuaren enpresa, hau da Amazon, eta bestetik egongo litzateke erabiltzailea eroslea. Hau da, hor 3 atal ezberdin dauzkagu,
eta bakoitzea interes ezberdinak dauzka, eta erabiltzaileen nolabait balorazioek ere kontuan izaten dituzte, beraiek eskaintzen dituzten produktu edo zerbitzuiek hobetu ahal izateko edo gaizki dagoena konpontzeko, bale? Edo ondo dagoen gauza bat, mantentzen jarraitzeko eta ez aldatzeko adibidez, bale? Bai onerako edo bai txarrerako, hori. Iritzi konstruktiboak ematen baldin baditugu, erosten duten pertsonei laguntzen diegu, baina produktua saltzen eta produktua fabrikatzen duten enpresi ere, laguntzen die kasu batzuetan, bale? Gehiago, gehitu argazkiak edo bideoak, irudiek eta bideoek zure erreseina ilustratzen eta sinesgarriago egiten lagun dezake, bale? Azkenean, edozein webunetan topatzen ditugun argazkiak, kasu askotan produktuko argazkiak izaten dira, bale? Hau da, estudio batean atera diren argazkiak bereziki argi konkretu zehatz batekin atera dira produktuaren saldu nahi den irudi hori nolabait saltzeko, bale? Baina horrek ez du esan nahi gero gauzak horrela direnik, hau da, irudiak manipulatuta egoten dira, bale? Eta azkenen irudiak eta bideoiek normalean manipulatuta egoten dira eroslearen iritzia nolabait manipulatzeko, bale? Hau da, jendearen erosketa nolabait sustatzeko. Marketingeko gauzak dira, baina hori horrela da, bale? Beraz, pertsona erosten ditu produktu horiek edo zerbitzuek erosten dituzten pertsonak, hauek argazkiak eta bideoak jartzen dituztenean, argazkiak normalean ez daude manipulatuta, bale? Normalean esaten dut, zerek, ikusi da, kasu batzuetan horrela ez dela izaten, bale? Beraz, bertan irakurri eta ikusten den dena ez da guztiz sinestu behar, bale? Eta ez da iritzi bakar bat irakurri behar, baizik eta bat baino gehiago. Baina hortaz gero hitz egingo dugu. Beraz, argazkiak eta bideoak erosleak jartzen dituztenean, iritzi horrek nolabait sinesgarritasuna ematen diote, bale? Beraz, gomendagarria izan daiteke argazkiak eta bideoak jartzea, bale? Nik behintzat gomendatzen dizuet. Erantzun galderei, bale? Beste erabiltzaileek zure aipamenari buruzko galderak egiten badizkizute, saiatu modu argi eta zehatzean erantzuten. Hau, segun eta zeu egunetan, kasu batzuetan galderak planteatzeko aukera goten dira, eta aldez aurretik produktua erosi duten pertsonak galdera horiek erantzuteko aukera izaten dute, bale? Hortik aurrera, eroslei nolabait zalantzak argitzeko. Zeren, kasu askotan, produktuen deskribapenen eta datuetan, ez da informazio osoa goten, eta galdera horien bitartez, zalantza batzuk argitu daitezke. Eta erosteko erabaki hori nolabait erraztu egiten digute, erosle bezala. Kontsultatu eta konparatu aipamenak. Hontaz lehen gauzatxo bat aipatu dizuet, bilatu hainbat iturritan. Ez mugatu aipamenak irakurtzeko plataforma bakar batera. Hainbat erabiltzaileen iritziak alderatzen ditu hainbat tokitan. Bilatu produktu baten inguruko iritziak webgune askotan. Ea iritziak beti berdinak diren edo ez, arazoak berdinak diren edo ez, alde onak berdinak diren edo ez. Eta horrela nolabait, geure buruan ideia bat sortu behar dugu, produktu hori nolakoa den benetan, ze alde onak dauzkan, ze alde txarra dauzkan, eta guzti horren inguruan datu objektibo horiekin, dauzkagun datu objektibo horiekin, baloratu beharko dugu, erosteko nolabait aukera dukagun edo ez, hau da produkturen nahi dugun edo ez. Iritziak lehen esan dugun bezala oso subjektiboak izan daitezke kasu askotan, beraz iritzi horiek, reseña horiek konstruktiboak eta objektiboak berdin badira, datuak zehatzak emanda, erosteko erabaki hori erraztu egiten digute,
Kontuan izan data edo informazio, bale? Azken aipamena garrantzitsuagoak izaten dira produktuarekin edo zerbitzuarekin izandako esperientziekin. Berrienak islatzen baitituzte. Hemen erosketaren plataformaren arabera, iritziak modu ezberdin ordenatu daitezke. Beraz, hemen gomendio bezala ordenatu guk nahi dugun parametroan arabera, adibidez berrienak lehenengo, vale? Edo beste parametro baten inguruan, salmentako plataformaren arabera, aukera ezberdin dauzkagu, vale? Eta iritziek baloratu. Zergatik kontuan izan behar dugu data, iritziaren data, ze azkenean lehen hitz egin dugu, baloretzen inguruan, enpresei ere laguntzen dietela. Enpresak gauza bat gaizki egiten dodenean, kasu askotan konpontzen saiatzen dira. Vale? Eta duela urte bete gauz bat gaizki egiten bali mazuten, adibidez produktu hori edo zerbitzu hori hobetu egin dezakete, eta urte bete beranduago zerbitzu hori ez da berdina, eta lehen gaizki egiten zituzten gauz horiek, urte bete beranduago ondo egiten dituzte. Vale? Beraz, gauzeiek ere kontuan izan behar dira. Hotelaen kasuan begiratzen balin badugu, ez da gauza bera hotel batea abuztuan joatea edo martxoan joatea, adibidez, azaroan joatea, bale? Zergatik, ze, epe ezberdinak dira, abuztuan jende asko egoten dira hoteletan, eta azaroan adibidez oso askoz jende gutxigo, bale? Eta gauza horiek zerbitzuan, ematen ez zerbitzuan, asko nabaritzen da, bale? Eta aldatu egin daiteke. Beraz, gauza edo detaile txikiak ere baloratu egin behar dira, eta data, informazio horrekin, beraik iritzia, ematen duten iritzia horrekin lotuta, erabiltzaile bezala, ideia bat sortzeko informazioa ematen digute, bale? Beraz, parametro ezberdinen arabera ordenatu, beharren arabera, eta horrekin informazioa lortu, gero buruan produktu edo zerbitzu horren ideia bat sortzeko, bale? Bale, nola kontsultatu beste aipamenak. Patroiak bilatu, hau lehen esan dizu, bale? Pertsona batek baino gehiago arazo bera edo bertute bera aipatzen badute, litekena da kontuan hartu beharrezko zerbait garrantzitsua izatea, bale? Hori denak gaza berdinetazke jatzen baldin badira, kontuan izan beharreko gauzat izango litzateke segurasko, bale? Egiaztatu egilaren sinesgarritasuna. Ohiko erabiltzailea da, aipamen asko dituzu, zure profilak benetak eduri, hori, jendeak iritziak ematen dituztenean, plataformaren arabera beti ere, kasu batzuetan, eroslearen aipamen kopura ikus daiteke, zenolako iritziak eman ditun, bale? Orduan, pertsona horren pentsamoldea pixkat ikus daiteke da pertsona oso kritikoa edo zein detaile txikirekin, edo gauzak ez zaizkio asko axola eta detaile txikiak ez ditu inoiz kontuan izaten, eta horren arabera, kontestu bat lortu dezakegu eta bere iritzi hori kontestu batean jarrita, beste esanai ezberdin bat eduki ditzake, bale? Eta horrela, ikusten ditugun iritzi ezberdinekin informazio asko ematen digute, bale? Guzti honek azkenean honen arazo bat zer da, denbora asko dedikatu behar diegula, iritziak irakurtzeari, konparatzeari, bale? Eta nolabait geure buruan produktu edo zerbitzu horren ideia bat sortzeko, bale? Azkenean informazio asko boiratu behar da, bale? Eta denbora dedikatu behar zaio. Kontuan hartu, testu ingurua, bale, kontekstua. Kontuan hartu erabiltzaile bakoitzaren itxaropen individualak. Pertsona batentzat garrantzitsua dena, agian ez da beste batentzat. Hau lehen ere ipatu izuet, bale? Eta kontestua, iritzi berdina kontestuaren arabera asko aldatu daiteke, bale? Horren esan naia. Erreseina motak eta zure ikuspegia nola egokitu? Produktu fisikoak alde batetik, bale? Hau da, liburuak, filmak, bideo-jokoak, elektronika eta abar, bale? Enfokatu, kalitatea, diseinua, funtzionaltasuna, iraunkortasuna eta kalitate-prezio erlazio bezalako ezaugarrietan, bale?
Zerbitzuen kasuan, jatetxeak, hotelak, tailer mekanikoak eta abar, bezeroarentzako arreta zerbitzuaren kalitatea, eraginkortasuna, giroa, kalitate-prezio erlazioa ebalotzen ditu, bale? Esperientziak, adibidez, kontzertuak, bidaiak, ikastaroak eta abar, deskribatu atmosfera, bale? Emozioa, ikasitakoa, nola sentiarazi dizun esperientzia horrek, bale? Azkenean, gauza hauek, hemen emozioa sartzen da tartean, bale? Faktore psikologiko bat eta oso subjektiboa dan ere bai, bale? Beraz, hemen ere kontestuan jarri behar dira esperientzien kasua, zere batentzat kontzertu bat oso ona izan dena, beste batentzat agian ez da beste munduko ezer izan, bale? Orduan, esperientzien kasuan oraindik subjektibotasun hori oraindik handiagoa izan daiteke. Bale, gauza horiek ere kontuan izan. Eduki digitala, adibidez, app-ak edo aplikazioak, bale, softwarea, webuneak eta abar, bale, erabilgarritasuna, funtzionaltasuna, diseinua, segurtasuna eta kalitate-prezio erlazioa balioesten ditu. Hemen segurtasunen kasua, euneko segurtasuna ez dugu inoiz izango, bale? Beraz, hori kontuan izan da, baloratu beharko duguna zer da, ordaintzeko sistemak seguruak diren edo ez, gure informazioa webune edo zerbitzuetan planteatzen dugunean edo sartzen dugunean informazio horrekin zer egiten den, bale? Segurtasunaldik hori baloratu beharko genuke. Eta bestaletik, funtzionaltasuna, erabilgarritasuna, diseina guzti hori elkarren artean lotuta dago, bale? Eta gero ja bestaletik, kalitate-prezioa hori edozein zerbitzu edo produktu motatan, bale? Edozein arlotan hori ere baloratuko genuke. Egokitu zure ikuspegia produktu edo zerbitzu motaren arabera, izan zaitez espezifikoa, berriro lehen aipatu dugu, bale? Hizkuntza tekniko erabiltzen du beharrezkoa bada, bale? Adibidez, kamera baten zehazpenei buruz hitz egitean. Produktuaren arabera, bale? Eta produktu horren erabilpen arabera, detaile teknikoak ematea komeni da edo ez. Adibidez, mikroondasen sartzen diren produktuetan, erabiltzen dien materialen inguruko hitz teknikoak erabili daitezke, batez ere plastiko baldin badira. Zergatik, azkenen produktu toksikoak dira, janekin nolabait lotura bat daukatena mikroondasaren barruan, bale? Eta kasu horretan hitz tekniko horiek logikoak izan daitezke, bale? Eta lehen esan dudan bezala, produktu elektroniko baldin badira, normalean ja informazio tekniko asko dago, bale? Eta bertan jarri ez den informazio tekniko bat emane baldin badugu, segurasko norbaitek eskertu egingo du. Eta horiek ez daude gaizki, baina da nahi etzaile interesatuko. Beraz, hor baloratu. Alderatu beste batzuekin. Antzeko produktuak probatu badituzu, alderaketak egin ditzazkezu indarguneak eta ahulguneak nabarmentzeko, bale? Hau ere oso gomendagarria da produktu bat edo zerbitzu bat erosi nahi dugunean, bale? Antzeko produktu edo zerbitzuekin konparatu, bale? Eta ikusi ematen duten prezioarengatik ze gauza eskaintzen diguten bakoitzak, bale? Eta horren artean, baloratu beharko dugu, hau behar dugu, hau ez dugu behar, hau derrigorrezkoa niretzat eta honek ez dauka, bale? Eta horren arabera erabaki zein produktu den egokiena, ze agian hasiera batean erosteko genukan buruan genukan produktu hori ez da zuzenena eta beste produktu batekin konparatuta beste produktua egokiagoa da, bale? Beraz, alderatzea edo konparatzea gomendagarria izan daiteke, bale? Aipamen erreginkor baten egitura, eguter argi batek zure erreseina erakurtzeko eta ulertzeko errazia izan dadin lagunduko du. Eskema hau jarra dizakezu, bale? Hau adibide bezala, bale? Sarrera bat. Balotzen ari zaren produktuaren edo zerbitzua aurkeztu. Izena, marka eta beste dozi informazio garrantzitsua barne. Hemen plataformaren arabera
informazio guzti hau ja zuzenan agertu egiten da iritzia emateko garaian. Sistema berak sartzen du informazio hau, bale? Noiz erosi den produktua, ze produktu erosi den, bale? Hori zuzenean kasu gehienetan jarrita egoten da. Ezaugarri nagusiak produktu edo zerbitzuaren ezaugarri garrantzitsuenak deskribatzen ditu, vale? Erabila eta esperientzia. Kontazazu zure esperientzia produktuarekin edo zerbitzuarekin. Alderdi positiboak eta negatiboak nabarmenduz, vale? Lehen ere aipatu dugu guzti hau. Vale, eta ondorioa, labur bilduz zure iritzia eta eman kalifikazio orokor bat, hau da, erabilpenaren iritziaren ondoren, labur bilduz, guztia kontuan izan da, erosi dudan prezioarengatik produktua gomentatuko nuke, pertsona mota honentzat edo behar hauek dauzkan pertsona mota hauentzat, adibidez. Vale? Hori izan daiteke, adibidez, ondorio egoki bat. Hizkuntza estiloa berriro, vale? Erabiltzen duzun hizkuntza argia, zehatza eta edonork ulertzeko horrez izan behar du. Saiestu, gehiegizko hizkera teknikoa eta termino espezializatuegiak, vale? Zintzoa eta objektiboa izan zaitez, adierazi zure iritzia modu zintzoa, baina balio judizio pertsonalegiak saiestu, vale? Hau da, ahalik eta objektiboenak izaten. Erabili tono egoki du zure tonua entzulei publiko espezializatu batentzat idazten baduzu, hizkuntza teknikoagoa erabil daitezke. Webgune edo zerbitzua oso teknikoa edo oso espezializatua ez baldin bada, ahalik eta hitz tekniko gutxien erabil beharko ditugu, bale? Ze azkenen jendeak terminoiek normalen ez ditu ulertuko kasu horietan. Saiestu adjektiboz zehaztu gabeak. Ona edo txarra, esan beharrean, ze azkenen guzti hori oso subjektiboa da, bale? Adjektibo espezifikoak erabiltzen ditu. Eraginkorra, berritzailea, etsigarria, eta abar, bale? Labur bilduz, errespetuzkoa izan, bale? Irainak eta deskalifikazioak saiestu, hau da, zuk zure iritzia eman, eta punto besteek daukaten iritziarekin esartu, azkenen kontestua ez dakigu, eta kontestuaren arabera, iritzi horren esanahia asko aldatu daiteke, bale? Ez utzi emozioak eramaten, saiatu lasai egoten eta objektiboa izaten. Aipamenak idatzi edo irakurtzean. Eta egiaztatu informazioa, produktu zerbitzu bati buruzko zalantzak badituzu, bilatu informazio osagarria, iturri fidagarrietan. Erosketa bat egiten dugun bezala, gomendagarriena zer da, ezagunak diren webguneetan erostea, edo erosi behar ditugun webgune hauetan, ziurtagiri digitala horiek izatea, erosleen komertzioen sei hori izatea, edo horrelako gauzak, bale? Azkenen horrek bermatzen du, egun horrek segurtasun bat badaukala, edo nolabait ematen duen zerbitzuarekiko seriotasun bat badaukala, bale? Mila esker gaurkoan gurekin hemenotagatik, zalantzarik ez daukazuenez hemen utziko dugu gaurkoz, bale? Eta hurrengo itzaldi batean ikustea espero dut. Beraz, mila esker eta hurrengora arte. Agur!